Kaixo! Aupa denoi! Kaixo! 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 Aupa peña! Kaixo! Kaixo denoi! Kaixo! Aupa! Aupa! Aupi! Twitchen edukia sortzen dugun streamerra gara, eta plataforma hau euskalduntzeko martxan jarri dugun proiektua aurkeztu nahi dizuegu. Internet, danon bizitzako espazio berri bat bihurtu da, kalie, lantokize, unibertsitatea edo etxe diren moduan. Zenba denbora ematen duzu Instagramen argazkiak kuskusatzen, YouTubeen bideok ikusten edota Twitterren azken orduko albisteak irakurtzen? Hau, kontuan natuta, kalean, lanean, ikasgelan eta beste lekuetan euskaraz bizitzearen alde egiten badugu, sarean, zergatik ez? Twitch zuzenekoak egiteko plataforma bat da, egunez egun gero eta erabiltzaile gehiago dituena. Bideoetara jolasten, hitz egiten, marrasten, ikasten, musika egiten eta barretan sortzaileain aukera ematen ditu plataforma honek. Ingeleraz, gazteleraz, errusieraz edota besteak beste, portugaleraz streamatu daiteken bitartean, gaur egun ezinezkoa dugu euskara gure zuzenekoen hizkuntza bezala ezartzea. Horrek, euskarazko edukien bilaketa eta sortzaileen ikusgaitasuna zailtzen du. Sarean ere euskeraz gehiagotan eta gehiagorekin egin nahi dugulako antolatu dugu 3000 Twitch ekimena. Eta zertan datza? Twitchek euskarie streaming egiteko hizkuntza moduen onartzeko eskaera bat eingu, eta zuen laguntxe behar dugu eskaera hori 3000 boskara heltzeko. Horrekin batera, euskarazko edukia egiten dugun streamerrak bagaudela eta ikusleak ere badaudela erakutsi nahi diogu Twitcheko jendeari. Lagunduko? Azaroaren 28tik abenduaren 4 egunero zuzenekoak egingo ditugu Twitch kanaletatik. Eta abenduaren 5 24 orduko maratoia. Bai, haunetu duzu, 24 orduz euskarazko streamerrak zuzenekoak egingo ditugu, bata besteri lekukoa pasatuz. Beraz horrekizue, azaroaren 28tik abenduaren 5 bitarte Twitchen osondi pasatzeko zita bat duzue. Euskaratik eta euskaraz, Twitch euskalduntzea lortzeko. Jarrai gaitzazue Twitterren abildua 3000 Twitch kontuan. Bertan sortzaileei eta kanpainari buruzko informazio guztia aurkituko duzue. Eta modu batean edo bestean 3000 Twitch ekimenean parte hartu nahi baduzue, streameatu nahi duzuela, hau da zuzenekoak egin nahi duzuela, zuen eduki propioa sortu, sare sozialetan gure ekimena partekatu, idatzi guzue gure Twitter kontura edo gure emailera. Zabaldu, partekatu bideoa zuen lagunen taldean, klaseko taldean, lantogiko taldean, baita familikoan ere. Denon laguntza beharrezkoa da. Euskaldun dezagun sarea!